duela ez dakit zenbat hilabete, esan ziguten Aretako bolatokia lurperatu zutela. Eta ez ziguten ezer esan, eta bai urtean behin erabiltzen zen, baina ikusi duzun bezala gaur, normalean jende ugari etortzen da eta erabiltzen dugu. Hitz egin genuen Arabako klubeko presidentearekin eta esan ziguten bolatoki portatil bat zeukatela. Eta nahi bat genuen ekarri alzela eta jolastu algenuke hemen, berdin, beste urteo bezain. Eta hemen ikusten duzue nola geratu den eta orain ja kentzen ari dira. Igande goizeko planarazto lasterketa, Bazkari herrikoia eta erromeria, goza dezagun den gure jaietaz, goza dezagun gure aretaz. Aizu muti, aizu neska, hartu kamiseta gorria, kolorezta dezagun gure herria handia, lagun guztien irriaz. Aizu muti, aizu neska, hartu kamiseta gorria, kolorezta dezagun gure herria handia, lagun guztien irria. Aizu muti, aizu neska, hartu kamiseta gorria,